Kaixo, arratsalde honetan getorri gaurko itzalira. Gaurkoan Family Link aplikazioaren inguruan hitz egingo dugu. Kasu honetan, Family Link Googleen aplikazio bat da, bale? Eta, gurasoei zuzenduko aplikazio bat da gehien bat. Family Link Googleen doako tresna bat da, gurasoei Android eta Chromebook gaiotan seme-alaben lineako jarduera administratzen eta gainbehiratzen laguntzeko bereziki diseinatuta. Aitaren eta semearen Googleeko kontuaren arteko zubi gisa jokatzen du, gurasoen kontrol eraginkorra ahalbidetuz. Azkenean badekizu gaur egun, telefono bakoitzak normalean Googleeko kontu batea lotuta dijoala, bale? Androiden kasuan, eta Family Link Googleek eskaintzuen aplikazio bat da, bale? Aplikazio honek aita eta semen alaben arteko telefoien arteko nolabait zubi bat eraikitzen du, bale? Eta aplikazionek nolabait gurasoari seme-alaben telefonen kontrol zati bat uzten die, bale? Nolabait hola hitz gutxitan esan da, bale? Aplikazio hau, hemen ikusten zuzela, bai Android telefonoko sistema eragilea da, bale? Eta bai eta Chromebook sistemetan erabili daiteke, bale? Chromebook azkenean ordenagailuetarako diseinatutako sistema eragile bada, bale? Baina sistema eragile hori Androiden oinarrituta dago, beraz azkenean ere Android bat dela sentzeko horregatik, bai Android telefonotan eta bai Chromebook gailuetan erabili daiteke aplikazio. Nola funtzionatzen du? Zure seme alabentzako Google kontu bat sortzean, bale? Eta Family Linken bidez zureari lotzean, zure seme-alabaren gailua administratzeko eta kontrolatzeko baimenak ematen dizkizun konexio bat ezartzen du. Orduan hemen alde batetik, dispositibo bakoitzak, bale? Googleeko kontu batera binkulatu dagoen behar du, bale? Eta ez badago sistemak Googleeko kontua sortzea eskatuko dugu, bestela ezin dugu aplikazioa erabili, bale? Beraz, gurasoak bere Family Link hori bere telefono instalatzen du, bale? Eta bere seme-alabaren kontua jarri behar izango du, nolabait kontu hortara binkulatzeko, bale? Behin sartuta, plataformak aukera sorta zabal eskaintzen dizu zure semearen esperientzia digitala pertsonalizatzeko. Gailua erabiltzeko, eguneko denbora mugak ezar ditzakegu, aplikazio espezifikoak blokeatu, deskarrak onartu edukatu, eta jarduera historia berrikusi. Azkenean, nolabait, gurasoak seme-alabaren telefonak kontrolatu dezake, eta kontrolatu dezakela esaten duenen da, jarri dezakela zenbat denbora erabili dezaken aplikazio bat, ze aplikazio erabili daitezken eta zeintzuk ez, navegatzeko historiala ikusi, zenbat denbora dedikatu dion aplikazio bakoitzari, bale? Hori ere ikus dezake, kontrolan inguruko estatistika eta datu pila bat ematen dizkigu, bale? Eta gauzak kontrolatzeko, konfiguratzeko aukerare ematen dugu, bale? Baina konfiguratzeko gure seme-alabaren telefonoan, bale? Hemen gauz bada zer egin daiteken eta beste gauz bada legalki guztionek zer suposatzen duen, bale? Ze azkenean hau, seme-alabari ere komentatu behar zaio, ze telefono azkenen berea da, bale? Eta azkenean aplikazioak egiten dana nolabait espiatu egiten da nolabait, bale? Beraz, jakin beharrean, seme-alaben jakin beharrean utzi behar da, bale? Aplikazio hori erabiltzen dela, bale? Guraso bezala aplikazio hori erabiltzen ari garela, eta azkenean zertarako nolabait erabilpen ohitura egokiago batzuk nolabait sustatzeko, bale? Erabili daitezke aplikazio hauek. Bale, denbora errealeko ikuspena, bale? Family Linkekin denbora errealean monitoreza dezakezu zure seme-alabaren gaioaren
kokapena, bale? Beti funtzio hori aktibatuta badago, bestela ezinezko izango da. Baita aplikazio bakoitzean igarotzen den denbora ere, bale? Bueno, hau lehen ere aipatizuet. Oda, ubikazioko funtzio hori nolabait, hortarako nolabait, baimena eman baldin badiego eta aktibatuta baldin badago, ba, gure seme-alaba non dagoen nolabait kontsultatu dezakegu aplikazioen bitartez. Vale? Horregaitik lehen aipatu dizuet, azkenan legalki, hemen, ba, bueno, zalantzak kontezke eta semearen jarri behar da, ba, aplikazio horrek ze funtzia dauzkan, zertarako erabili nahi dugun, vale? Denok jakin dezagun, ba, zer egin behar dugun aplikazio horrekin, vale? Eta gero hori lehen ere komentatu zuet, denborakoetan zenbat denbora pasatzen dugu. Ba, bueno, Instagram etzak denbora, TikToken 2 ordu. Navegatzailean ordu bete. Ba hori, aplikazio bakoitzari zenbat denbora dedikatzen diogun emango dugu. Baina, bueno, gaur egun ere hori telefono bakoitzak normalean nahi oso zarraz baldin bada informazioa ematen digu. Gauza da, aplikazioen bitartez, zuk ez daukazu seme-alabaren telefono hartu beharrik, zure telefonoan informazio hori ikus dezakezu. Vale? Beraz, ez dagoen gainatzeko aukerarik kasu horretan, ze zure telefonoan seme-alabaren telefonoaren informazio ikus dezakezu. Nolabait. Vale, malgutasuna. Zure aurrak azten doan enean, vale, kontrolak doitu ditzakezu, vale, zure beharretara eta heldutasunara egokitzeko. Adibidez, askatasun handiago eman diezaiokezu, gailua modu arduratsuan erabiltzen duzun enean, vale? Bueno, azkenean, hemen argi behar dena da telefono bat ordenagailu badala, vale? Eta ba, seme-alabak helduak ez diren bitartean ardura bere gurasoena dela, vale? Eta gurasoen ardura da telefono horrekin zer egin behar dan edo nola erabili behar dan, eta guraso bezala ba, seme-alabei erakutsi bartzaile nola erabili eta nola ez erabili horrelako gailuak edo edozein teknologia orokorrean. Vale? Orduan, adinaren arabera, ba, aplikazioen bitartez, ba, bueno, konfigurazio aldatuz, limiteak pixkat malgutu egin ditzazkegu, bale? Ba, hasiera batean edo zer gauza instalatzeko baimenik ez bazeukan, ba, momentu batean, ba, nolabait limite hori kendu dezakezu eta edo zer gauza instalatzen utzi dezakegu, bale? Baina, ba, beti ere seme-alabei jakinarazten zer suposatzen duen guzti hori, vale? Eta ze arrisku den sistemek gauzak instalatuz eta vale? Beraz, hor seme-alaba eta gurasoen arteko nolabait komunikazio hori landu egin behar da, ba, danok alik eta informazioekien izateko, vale? Eta teknologia erabiltzen jakiteko, behar bezala erabiltzen jakiteko. Bueno, zergatik erabili Family Link? Bueno, alde batetik, segurtasuna, vale? Lehen aipatu dizuet, azkenean, gailuaren ardura gurasoen gain geratzen da, ez seme-alaben gain, vale? Hau argi behar da. Seme-alabak helduak ez diren bitartean, ardura gurasoena da. Azkenean, telefonoa ere, beraien izenean egongo da, gurasoen izenean egongo da. Beraz, gauza hauek argi behar da. Beraz, segurtasun aldetik, vale, edukien iregazpena daukagu, vale? Zure seme-alabek eduki desoietatik babesten laguntzen du. Hala nola, hizkuntza arrunta duten webguneak, indarkeria edo helduentzako materiala, vale? Ba, bueno, azkenean Family Link aplikazioaren bitartez edo hauen estiloko aplikazioen bitartez zer egin dezakegu? Ba, bueno, webgunetan sartu daitezken edo ze material mota ikus dezaketen nolabait limitatu dezakegu, vale? Oda, helduentzako materialenen, ba zuzenean guzti hori blokeatu egiten du eta, bueno, hori aktibatu ezkero, vale? Funtzio hori aktibatu ezkero, ba, blokeatu egingo luke, vale? Gero, ba,
erabiltzen diren hitzen arabera ere, blokeatu daiteke. Webgunaren materialen arabera orokorren ere, bale, hor filtro edo iragazki aukera asko dauzkagu, eta hor bakoitzak ikusi behar du, zer onartzen duen bere seme-alabentzat eta zer ez duen onartzen, bale? Eta beti ere, gauza hauek, konfigurazio hauek, edozen momentutan aldatu egin daitezke, bale, lehen komentatzen genuen bezala, malgutzeko, bale, nola bai. Bale, pribatutasunaren babesa, bale, zure seme-alabak erabiltzen dituen aplikazioen eta webguneen baimenak kontrolatzeko aukera ematen dizu, datu pertsonalean bilketa mugatuz. Bale, azkenan badakizu gaur egun edozein webgune, edozein aplikazio edo programa berdin dio ordenagailu edo telefonoetan, erabiltzailearen informazio asko nolabait biltzen du, erabiltzaileen nolabait erabilpen ohiturak aztertzeko, erosketa ohiturak aztertzeko, bale, eta guzti horrekin gero produktu berriak eta salmenta teknika berriak nolabait garatzen dira, jende guztia nolabait engainatzeko eta produktuak saltzeko, bale? Osea, marketing hutsa da, bale? Baina, karo, 10 urteko ume batek ez dauka guzti hori nolabait behar bezala ulertzeko gaitasunik, bale? Beraz, gurasoen ardura da, guzti horretaz nolabait alden moduan bestea, bale? Eta hemen pribatutasun arlo horretan, ez badugu aplikazio zehatz bat erabili nahi, bale? Nahi izan ezkero, TikTok, Instagram edo Facebook, bale? Nahi izan ezkero, aplikazio horiek blokeatu egin daitezke eta blokeatu ezkero, ezin dira erabili, bale? Baimen horiek nolabait berriro limite horiek kendu arte, bale? Horregatik lehen ere ez nahi zuen legalki guzti hau seme-alabekin hitz egin behar da, bale? Komunikazio hori landu behar da, ze azkenean etikoki, legalki ez daki nola dagoen gauza, baina etik aldetik azkenean telefono batetik beste telefono bat tekin zer egin daiteken kontrolatzen ari gara, bale? Beraz, hor etika sartzen baldin badugu, horrez ez sartu nahi, baina gauzaiek argi auki. Gurasoen kontrola, mugak ezartzea, pantailako denbora mugak ezartzeko aukera ematen du. Eta horrek pantailako denboraren eta beste jarduera batzuen arteko oreka osasungarria sustatzen laguntzen du. Hasieran aipatu dizuet guzti honekin eta aplikazionek nolabait laguntzen digu zertan. Ohitura hobeagoak lantzen, bale? Azkenen teknologia hor dago tresna bat da eta arazoa ez da erabiltzea. Arazoa da nola erabiltzen dugun tresna hori, bale? Eta kasu honetan telefonoa edo teknologia ez da arazoa. Arazoa da ematen dugun erabilpen hori, bale? Beraz, adibidez, umeen kasuan etxeko lanak egin behar baldin badira, lehenengo etxeko lanak egin ditzatela, bale? Etxeko lanak bukatu eta gero ez dut, bale, egunero gauzak behar bezala egin baldin betuzu, aplikazio hau ordu betez erabili dezakezu adibidez, bale? Aplikazioen bitartez limite horiek jarri daitezke, bale? Aplikazio bakoitzari zenbat denbora nolabait uzten diozun, bale? 8 ordu ez pasatzeko aplikazio bat erabiltzen beharrezkoa ez baldin bada, bale? Ohitura osasungarriak sustatzea. Errutina eta ohitura osasungarriak sor ditzazkegu gailuan erabilean. Adibidez, login aurretik gailu elektronikoak erabiltzeko ordutegiak ezar ditzazkegu, bale? Lehen aipatu dut aplikazio konkretu bati edo zehatz bati zenbat denbora erabili dezakegun, bale? Hori nolabait limitatu daiteke, baina hortaz aparte zein ordutegitan erabili daiteken ere limitatu daiteke, bale? Hau da, suposatzen baldin bada, ordutegi zehatz batean gauz konkretu bat egiten egon behar baldin baduzu, nolabait, ez dago arazorik orduan programatzeko denbora tarte horretan, interneta edo aplikazio konkretu batzuk ez erabiltzeko
nolabait limite hori jartzea, bale? Azkenean suposatzen baldin bada beste gauz batzuetan zaudetela, bale? Bueno, horrekin nolabait limitatu daiteke zerabilpen egin dezaketen seme-alabak guzti honekin, bale? Edo zein aplikazioarekin. Horretik berriro hemen etika sartzen da tartean, bale? Eta, beraiekin komeni da hitz egitea, hau horrela planteatuko dugu, orain hasiera batean limita hauek jarri dugu, gauzak ondo badoaz ikusten baldin badugu gailuaren erabilpena behar bezalakoa dela, limiteak kentzen joan gaitezke, beti ere ohitura onak mantentzen baldin badira, adibidez. Baina hori, horregatik esan dizuet, guraso eta seme-alaben arteko komunikazio hori landu beharra dagoela, guzti hau danon artean planteatzeko. Ze azkenean, danon gauza da. Komunikazioa eta konfidantza, orain pixkat hitz egiten dagoen guztionen inguruan, elkarrizketa irekia. FamilyLink tresna bat izan daiteke, seme-alabekin elkarrizketa garrantzitsuak hasteko teknologiaren erabilera arduratsuari eta lineako segurtasunaren garrantziari buruz, Eta harremana indartzea, arauak eta mugak ezartzeko elkarrekin lan egitean, gurasoen eta seme-alaben arteko konfiantza eta komunikazioa indartu dezakegu, Azkenean beti bezala teknologia tresna bada, Eta saiatu behar gara pertsona arteko komunikazio hori ez galtzen, Eta komunikazio ez dauka teknologia baten bitartez izan beharrik, hitzekin ere erabiltzeko gara baten egiten zen moduan. Eta komunikazio eta hori ere landu egin behar da, lasaitasuna, ikusgarritasuna, zure seme-alaben lineako jarduerari buruzko ikusgaitasun handiagoa ematen dizu. Horri esker, haren ongizate digitalari buruzko erabaki informatuak har ditzakegu. Arazoen prebentzioa, arazo posibleak garaiz identifikatzean, zure semea lineako arriskuetatik babesteko neurriak har ditzazkegu, Ez baduzu aplikazio bat, ez baduzu nahi, zuen seme-alabek aplikazio bat erabiltzea, beraiken hitz egin beharko dugu, gauzak planteatu, eta arazoa dagoenen arazoia gertatu da, helburu izan beharko litzateke arazo hori ez gertatzea, beraz, FamilyLink edo horrelako aplikazioak erabiltzea ondo dago, nolabait arazo horiek ez iristeko. Ze arazo? Behar den denbora baina askoz gehiago erabiltzea, azkenen guztionek argi eduki behar da, gaur egun internet bidezko dozein joku aplikazioa, oda ez bakarrik jokuak, aplikazioak edo sare sozialak edo beste dozer gauza, adikzioa sortzeko diseinatuta daude, Adikzioa ez da kasualitatez gertatzen den zeo zer. Eta gaur egun, marketingen inguruan eta ekonomian eta beste arlo askotan adikzioa sortzeko ikerketa asko egiten dira, zeren enpresentzat hori deiturri bada. Eta adikzio puntu hortara ez iristeko, nolabait tresnak dauzkagu, FamilyLink bezalako tresnak dauzkagu, hori ekiditeko. Ze tresna, limiteak jarri, erabilpen limiteak jarri. Ordu ontatiko ordu hortara, suposatzen baldin bada, ni heldu bezala lanen agola, ez dut telefona erabiliko, eta limite bat jartzen dut, eta ez dut tartortan ez dut telefonariko, heldu bezala, kasu horretan ez da erresa, baina heldu bezala eta guraso bezala, hor umen ardura gurasoena da. Eta tresna horiek erabiltzen ikasi behar da, nolabait, arazoiek alden moduan ekiditeko. Eta helburua ez da izan behar teknologia ez erabiltzea, baizik eta ohitura onak sustatzea.
Vale? Gero ohitura horiekik azkenean limiteak nolabait ezabatu egin daitezke, kendu egin daitezke, vale? Ja ohitura on batzuk dauzkagulako, vale? Bueno, kontuan hartzekoak orduan, pribatutasuna, vale? Naiz eta Family Linkek zure semearen jarduera gainbegiratzeko tresna ematen dizkigun, vale? Garrantzitsua da kontuan izatea, pribatutasuna ere funtsezkoa dela. Azaldu zure seme-alabari zergatik ari zaren tresna hau erabiltzen eta nola babestuko duzun bere informazio pertsonala, vale? Horregatik hasieran etika pixkat tarterik sartuta plante dizuet hau beraiekin hitz egin beharra dagoela, ze azkenean pertsona bakoitza pertsona bat da, vale? Eta legalki hau ez daki nola dagoen, baina azkenen zu gurasoa zara, bai, baina horrek ez dizu edozen eskubide ematen zure seme-alaben gauzekin nahi duzuna egiteko, bale? Eta kasu honetan horrelako aplikazio bat espiatzeko funtzioak ere bauzkana, ze azkenean beste pertsona non dagoen edozen momentuetan kontsultatzeko aukera ematen duena, legalki seme-alabak ez baldin badaki, nik esango nuke hori ez dela oso legala, bale? Horregatik gauzek beraiekin hitz egin beharra dago, beraiek ere jakin dezatela zergatik erabiltzen dugun tresna hau, zer erabilpena eman behar diogun, zer espero den bi aldetatik beguraso zera, bai seme-alaba bezala tresna hontaz, vale? Gauzek planteatu egin behar dira, familian artean, vale? Denon artean, eta beharrezko aldin bada, tresna hori erabili, vale? Helburua beti izan behar da, segurtasun aldetik, vale? Pribatutasuna horre komentatzen duen bezala, vale? Eta batez ere, erabilpen on bat, vale? Bueno, egokitzapena, Family Link ez da irtenbide bakarra denontzat, vale? Garrantzitsua da kontrolak zure seme-alaben behar indibiduetara eta haien adinera egokitzea. Azkenean ez dago zabera 10 urte izatea eta 16 urte izatea, vale? Beraz, hor guraso bezala, lehen komentatzen genituen baimen horiek, aldatzen joan behar izango dugu adinarekin, vale? Eta beti ere bakoitzaren beharren arabera, danok ez dauzkagu behar berdinak, ez heldu bezala eta ez daume bezala ere, vale? Beraz, ze aplikazio ere daitezkeen eta zeintzuk ez, pertsonaren araberaka baloratu behar izango da, vale? Eta gauza horiek aldatzen joan. Komunikazio irekia, zure semearekin komunikazio irekia eta zintzo izatea funtsezkoa da Family Linken arrakasta izan ezan. Azaldu ezartzen dituzun arau eta mugen atzean dauden arrazoiak eta animatu galderak egitera, bale? Lehen aipatu dudan gauza berdina, bale? Komunikazioa eta komunikazioa. Seme-alabak ezin dute pentsatu azkenean beraiek panpin bat direla eta zuk guraso bezala nahi duzuna egin dezakezula, bale? Orduan adostu egin behar dira, bale, gauzak eta argi jarri behar dira zergatik erabili behar den aplikazio hau, ze abaintal dauzka, ze desabaintal dauzka eta batez ere zergatik egin behar dugun erabili behar den hau, bale? Eta gauzak adostu, bale, komunikatu. Bueno, zalantzarik ez da ezakit daukazuten, zalantzarik daukazuten mesedez komentarioan atalan idatzi, argitzen saiatuko naiz, bestela gaurko hemen utziko dugu, bale, badakizu astero gai berri bat lantzen dugula, kasu honetan, aste honetan, Family Link aplikazioen inguruko hitzaldia izan dugu, bale? Astero gai berri bat daukagu. Hau da iontako azkeneko gaia, otsailean gai berria dauzkagu, share renting, bidaiak eta planifikatzeko beste hitzaldi bat, danontzako teknologia, kazetaguneko webgunean dauzkazue izaten dugun ikastaroak eta baita ematen ditugun hitzaldien informazioa, bale? Beraz, bertan kontsultatu dezakezu edozein momentutan noiz diren, ze gai lantzen den eta abar.
bueno, mazalantzarik ez daukazutenez, hemen utziko dugu gaurkoz, bale? Mila esker eta hurrengora arte. Agur!